Gelan Scratcharekin lanean aritzen dira, eta Scratcha da plataforma bat mundu mailakoa, eta bertan ikasten dute programazioa, osea programatzen ikasten dute. Da plataforma bat pertsonaiak egiteko eta zure jolasak egiteko nahi duzun bezala. Scratcha ordenagailuak programatzeko hizkuntza bat bezalakoa da, eta jolasak eta bideojokoak eta egiteko erabiltzen da. Scratcha da plataforma bat gure ideiak eta gure bideojokoak egiteko. Beste edozein hizkuntza bezala, hau da kode hizkuntza. Plataforma honekin ikasleek blokekako programazio bat jarraitzen du eta pertsonaiei bizi ematen diote. Sortzen dituzte bideo-jokoak. Eta pertsonaiei bizi emateko esan deten bezala piezak dira puzzle piezak. Orduan, puzzle pieza horiek egoki kokatzen baldin badituzte, pertsonai horiek egiten dute nik egitea nahi detena. Eta horrela lantzen dugu sormena, pentsamendu konputazionala eta kontzeptu matematiko asko lantzen ditugu. Gauz bada programazio digitala, eta hori da Scratcharekin egiten duguna. Baina gero, Scratchean digitalki gertatzen den hori errealitatera ekartzeko aukera daukagu. Eta errealitatera ekartze hori da robotika. Eta kasu honetan, gaur erabili dutena da Makey plaka. Makey plaka hori da Arduino plaka bat, oso Arduino plaka erreza eta oso manipulatiboa. Programazio dauken ona da, ensaio errore metodologian oinarritzen da. Orduan, ikasle guztientzako, izugarrizko aniztasuna dago. Bakoitzai uzten dio bere ritmoa juten. Ikasle batzuk azkar harrapatzen dute eta beste batzuri kostatzen zaie. Baina ona daukana da autoestimunako izugarrizko iraultza da zatio. Norbaitek akatsa egiten bado, bilatzen do piezaz pieza, ze programazion, ze gauza, ze agindu daukan gaizki emanda. Eta agindu hori lokalizatzen donen eta gaidanen ikaslea agindu hori ondo jartzeko eta konpontzeko, satisfazioa da izugarrizkoa bazatio. Benetan agindua egitea lortzen do pertsonaiak. Eta horrek autoestimuan izugarrizko iraultza suposatzen du eta inpultsoare ikasleek gelditzen dira, nekari lortu dut, ze ondo, ez? Alderdi hortatik. Eta hori da anitza, orduan, ikasle bakoitzak bere prozesu evolutiboa dauke. Programatzea suposatzen du ibilbide bat, eta hemen adibidez Scratcharekin hasten die oso goiz, lehenengo eta bigarren mailan hasten die. Eta horrek dana baliagarria da, laugarren mailan olako gauzak egiteko. 5. mailan jarraitzen dute eta 6. mailan ere bai. Beraz, prozesua luzea da. Baina, egie da, nahi baino gutxigo kostatzen zaiela, nahi kostatzen zaitena, baina gutxigo, oso intuitiboa da, oso ohituta daude digitalizazio mundu hontan, eta orduan oso errez egiten dituzte gauz batzuk, eta askotan beraiek dira erakusten dizuena zuri.